amets, eta, lehenengo, agian gero zuek aurkeztuko duzu zuen buruak, zergatik gonbidatu zaituzte egon. Hasteko, askotan arimen gauari buruz hitz egiten dugunean, aipatzen da Halloween eta nolabaiteko kolonizazio kulturala, baina hor badago ñabardura handia egiteko, arimen gauari dagokionez. Bai, guk igual hitz egin behar dugu lehenengo, zer, zagatik gauden hemen, zagatik hau egiten dugun, eta zagatik uste dugu garrantzitsua dela bai Euskal Herrian olako jai bat ospatzea, ez? Segia da, badatorrela impultso handi bat, edo bazetorrela, Halloween edo eredu anglosajoi horretatik, edo estatu batuetatik eta horretako eredu horretatik, eta egia da, duela urte batzuk egindako analizi baten inguruan, eta Euskal Herrian leku txikietan ospatzen ziren jai konkretu batzuk hartuz, ikusi genuen, Euskal Herrian ere jai hau ospatu egiten zela, ez? Eta jai honek bazeukala bere lekua. Eta orduan, nolabait ere hasi zen Euskal Herritik edatzen be bai, eta egin genuen lanketa bat, pixkat, jai honen zergatia, nondik zetorren, eta ze elementu zituen Euskal Herrian, pixkat, hori zabaltzeko, eta gure ere egiteko kanpotik zetorren eredu horren aurrean. Zer, kanpotik datorren eredu hori ja existitzen zen lehenengo, ezta? Bai, kanpotik zetorren eredu hori, nik uste dut, ari zela lekua hartzen Euskal Herrian, eta hori da apur bat bildurra ematen zigula edo ikusten genuen hori etzela gurea, eta horregatik hasi genuen pizkatez. Berreskuratu nahian, jada aspaldi ospatzen zen ospakizun hori, jendeak ez esan ahaztu, ez dezagun ahaztu, gure jatorrian ere, edo gure aintzindariek ere hau ospatzen zutela. Eta Euskal Herriratu ariketa horretan, Euskal Herriratzeko ariketa horretan, zein balio edo zein ezaugarri jartzen dituzuen mahai gain? Guk ikusi duguna da, daudela elementu batzuk aspalditik hemen ere zaudela. Nik uste lehenengoa dela naturarekin berkonexio bat, ez? Azkenean, jai hau ospatzen da naturaren ziklo bati erantzuten diolako. Hau da, neguko jaien edo negu aroaren hasiera bat aldarrikatzen du jai honek, eta betidanik existituen gauza bat izan da, ez? Guztu, kanpotik zetorren eredu horrek apurtzen zuen pizkat egoera hori edo desnaturalizazio prozesu batetatik zetorrela, eta guk bai aldarrikatzen dugula berriro naturara konektatzea, eta nolabait ere gizakiok hain beharrezko ditugun aro aldaketetan erritualizazioak, ritualizazio hori berriro ere egite, ez? Jai honek aspalditik ikusita zituen elementu batzuk berreskuratuz. Eta horiek bai dira, bai ikusi ditugu, badaudela hiru elementu, badaudela presente, edo zeudela presente horretan ere, eta berreskuratu bat ditugula, ez? Badago elementu bat, Euskal Herrian neguko jai guztietan dagoela, eta da kantu eskea, etxe eskatzen joatearena, eta ikusi dugu, arimen gauan, gau beltzan, edo garai honetan, zinetan neguan sartzen garen, da bere garaian ere joaten ziren etxe. Eta aztertuta apur bat, zaudela euskaraz, esaldi batzuk kantu eskean ibiltzeko, ez? Eta orduan, lehenengo aldarria da, edo bigarren aldarria da, jai hau euskaraz ere bizi dezakegula, ez? Eta gero badaude elementu batzuk, eta bada mozorroa edo zelan aurpegia tapatzea, estaltzea, beldurraren elementu guzti hori, hori bazeukan arimen gauak, eta hori ere aldarrikatzen dugu, eta gaur gu ere horrela torri baldin bagara ona,
da pizkat aldarrikatzeko Euskal Herrian mozorro bat dagola edo badagola iruditegi bat jai honen inguruan. Hau da, arimen gauean, edo gau beltzean, ez gara mozorratzen nahi dugun bezala, baizik eta Euskal Herrian, pues, badagoela modu bat mozorratzeko, eta azkenengo elementua da, elementu bat oso oinarrizkoa dela, kalabaza, erbia, ozarbiak, ez? Hortuan zeuden elementuak edo momentu horretan zeuden elementuak hartzea eta elementu horiekin beldurra eragitea. Eta, bueno, pues, Euskal Herrian ere, baude pasarteak zeinetan kalabazak ustutzen ziren, eta kalabazei zuloak eginez horrek sortzen dituen itzalak, eta horren beldurrarekin jolasteko zera bai horrekin eta bai arbiekin bai. Hementxe ez dakit zerbait erantzi nahi duzun, Bai, haren nintzen pentsatzen apur bat, horretaz aparte bai, badela berreskuratzea iraganeko hori, eta gauza edo puntu batzuetan berrasmatzea bai, ez? Azkenan gazteak eta aurrak gurera erakarri nahi ditugulako, eta Halloween festarekin kompetentzia edo lehia horretan badelako zaila den gauza bat. Azkenan umeek eta gazteek bestelako mozorro batzuk nahi dituzte, bestelako ospakizun batzuk nahi dituzte, eta, bueno, hor badugula, balio hietara hurbiltzeko erronka badugula, ez? Komunitatea, euskara, euskal kultura, eta, bueno, horretara batzea edo erakartzea, hori bada zaila, politaldi berean, baina, bueno, esku hartzen daukagun erronka potoloa dela. Egia da gero eta gehiago lantzen ari den kontua dela gau beltza, bai eskoletan, Aiaraldeak berak bere garaian unitate didaktikoa sortu zuen, eta eskoletara ikastetzetara bidali. Lanketa gero eta zabalagoa eta sakonagoa da, baina oraindik ere badago zer egin. Aipatu duzu hori, ez? Nolabait Aiaraldea izan dela aitzindaria olatu honetan, ez? Nolabait ez berrezaugarritzeko, ez? Halloween, arimen gaua bilakatzeko olatu honetan, ezta? Bai, duela 8 urte egin genuena izan zen, ahots txiki batzuk eta inguruan zeuden jai batzuk aztertu eta ikusi horrek Euskal Herrian bazeukala kuntza. Egin genuena izan zen hori hartu, eta iruditzen zitzaigun garrantzitsua horren zabalpenerako eskolak izatea elementu zentral bat. Ez aurrak ziren ari zirenak oso jai hau ospatu nahiean. Orduan, eskoletatik lanketa bat egitea. Eta egin genuena izan zen proposamen pedagogiko bat eskoletan lantzeko Euskal Herriko ohituratik gau beltza garimen gaua. Eta egia da, izan ginela nik uste dut Euskal Herrian lehenengotarikoak proposamen pedagogiko hori mahai gaineratu genuena, eta zan genuena jai hau ere gurea bada, Euskal Herrian ospatu egin da, eta hurrengo urtean izan genuen, eta bueno, baliabide gehiago behar ditugu, abestia sortu genuen, eta gure hurrengo pausua bazan, eta hor elkarlanean ibili ginen batzuen artean, erritualizazio hori, ez, edo unidadikotik eta abestitik aratago berriratze prozesu horretan, eta egia da, justo horretan pandemia sartu zen, dena blokeatu zen, eta ez genuen pausu hori eman. Baina gero, topaguneak, euskaltzaren topaguneak, oso lan polita egin zuen, gurea hartu, gurea hobetu, eredu gehiago sartu, eta Euskal Herriratze fase bat egin zuen, ez? Eta nik uste hori, oso gai polita izan da, gero beste batzuk sortu izan dira, eta badaude geroz eta elementu gehiago jai hau guk aldarrikatzen dugun balioetatik eta euskaraz ospatzeko. Eta nik uste hori dela garrantzitsuena edo guk benetan mai gaineratzen duguna. Eta aipatu duzu, ez? Nolabait behar hau sentitzen dutenak dira umeak. Nik uste dut neurri askoz txikiagoan helduek sentitzen dutela grin hori. Zer nabaritzen duzue zuek aurren umeen artean, agian kasu batzuetan nerabeen artean, baina ikuspegi ezberdinekin, jakina. Bueno, egia da ikasleak edo adin tarte horretako aurreta eta gazteak gogotzu daudela, baina oraindik ere gehienen buruetan dagoen hitza Halloween hitza da, ez? Gau beltza edo arimen gaua oraindik ez dugu guztiz barneratua, eta horregatik lehen ere aipatzen genuen
erronka hor dagoela, ez? Azkenean jende horrengana iritsi eta gogoraraztea edo saiatzea azaltzen, hau bere garaian hemen ere ospatzen zela, modu honetan ospatzen zela, burua estalita, beldurra eragiteko gogoekin, azkenan askorentzako ere bada mozorratzeko egun bat, baina claro, ez da edozein mozorro, ez? Eta hor ere indarra egin behar da, azkenan gau beltzak eskatzen duen mozorra bada ganbarara igo edo etxean ditugun arropa zarroiek hartu, berrera bili, moldatu apur bat, eta kalera irten, ez? Berdin gogotsu, ez dugu zertan arroparik erosi behar edo mozorrorik erosi behar, eta gero aipatza bai mozorro honek genero rolekin ere apurtzen duela, ez da hori bada agian lehen aipatu ez dugun balioetako bat, azkenan aurpegia estalita laukidun alkondara batekin edo gona batekin edo ez dugu rolarena horren beste markatzen, ez da seguruena bihar ikusiko ditugun mozorroetako batzuk Halloweenarekin lotura handiago izan dezaketen noiek, ba hor ikusiko ditugun mozorroak nik pentsat ez daukat zalantzarik oso estereotipatuta egongo direla ez dut ondo hitza. Bai, ondo sorgina, edo... Hori da. Ez dakit, batzutan superheroia, Bai. dena delakoa. Agian zer ikusirik ere ez duten mozorroak ikusiko ditugula, ez da, hor. Nik uste hor dagoela zailtasuna, baina egia da lanketa gero eta sakonagoa dela, eta aritzekera aipatu den moduan, Euskaltzalen topagunetik ere urtero antolatzen da formakuntza saio bat hilabete honetan, gero eta esperientzia gehiago ere heltzen zaizkigu Euskal Herriko herri ezberdinetatik, herri batzuetan lanketa sakonagoa izan da, edo ez, edo implikatu izan dira herriko eragile gehiago, eta bueno, horretan ere egin beharko dugu indarra, ez? Merkatariak ere batu daitezen ekimenera, eta bueno, guztion artean gureratzen edo bertaratzen dugun jai hau. Eta mozorroak, nola gomendatzen duzue bizitzea helduek ere arimen gaua? Bueno, uste dut gu geu garela orain eredu, ez? Edo izan gaitezkela eredu, baina lehen esan bezala ganbarara igo edo ganbarara igo beharrik gabe ere, etxean izan ditzakegun trapu, oial, arropa zahar edo ezain zahar hoiekin, hoiek jantzi eta kalera aldela burua estali eta beldurra eragiteko, norbaitek ezingo balu edo aurpegia margotzeare badago, txanoarekin, azkenean, trapu zarrak, guk beti aipatu izan dugu, ez? Trapu zarrak hartu eta kalera. Eta ni bai gomendatzen dela helduei, ez? Nolabait ere eredu izatea bide honetan, segia da aurren aurrean batzutan, ez? Zaila dela edo aurrek beste gauza batzuk nahi dituzte eta, bueno, batzutan eztabaida horretan sartu nahi ez baldin badugu ere, ba helduak eredu izatea eta helduak bai hartzea Euskal Herrian errezagoa iruditzen zaigulako bai, eta hori beti izan dugu, ez? Errezagoa iruditzen zaigu Euskal Herrian eramaten den mozorroa, edo egiten den mozorra, egitegi hori mantentzea, joan behar izatea baino, erostera mozorro bat, edo lako zuzer, orduan nik helduei, ba eredu izatea eskatuko nieke, eta beraien mozorratzea, pues, Euskal Herrian mozorratzen ginen bezala. Eta bihar, bueno, ba, eskualde osoa zipriztinduko da ospakizunez, biharko egitaragoen artean zuek zein ekintza nabarituko zenituzkete edo? Bueno, aipatzea Laudioren kasuan badela laugarren urtea herriko eragile ezberdinen artean antolatzen dela. Eta, bueno, 4 urtetan nahiko egitarau antzekoa proposatu izan da, arratsaldeko 6:00 aurrera beldurrez janztea, Lamuza parkea beldurrez janztea da helburua, eta bertan beldurrezko makillajea, tailerrak, beldurrezko ginkana eta beldurrezko kondairak egongo dira, hori 6:00 arratsaldeko 7:30 arte. 7:30 herriko plazaraino beldurrezko kalejira bat abiatuko da, eta bertan dantzaldia eta txokolatada ere eskainiko da, eta bukatzeko elkartasun txosna eta kontzertua egongo dira plazan dela. Bai, eta eskualdean badaude beste jai batzuk ere, ez, ari direla nolabait ere hau hartzen eta aldarrikatzen ikusten horre bide bat egiteko dagoela eskualdean egiten diren jaietan, eta bueno, lehenen esaten genuena, ez, jai honek dituen aldarri txiki horiek, pues, txertatu beharko genituzkela jai guztietan, eta askotan egiten da, eta nik uste dut hori dela politena, ez, eta bueno, eta Laudion ere, ez, aurten
saiatuko gara mozorroari ematen ere garrantzia eta bueno, pues, sarituko dugu, edo saritzeko asmo daukagu Euskal Jantziarekin edo Euskal Iruditegiarekin jantzita dauden haurrak, ez? Bueno, pues, pizkat joateko sortzen geroz eta jende gehiago mozorratzea modu honetan. Berto, ez dakit zerbait utzi dugun tintontzian, aipatu nahi duzuena? Nik uste dut garrantzitsua dela eta lehen esan duan bezala, egiten diren jaiak saiatzalik eta gehien konektatzea gura malurrarekin, gure naturarekin, ze hori da jai honen oinarria, eta nik uste dut hori ezinbestekoa dela, eta pentsatzen duguna holako, goazen arimen gauean zeozer egitera, horretara joatea, zergatik dator, dator fase aldaketa bategatik, hau da ospatuko duguna, eta iruditegi gain ere egiten dugun hori nolabait ere hortik egitea, horregatik gozela dion gu naturgunera goaz, badakik beste herri batzuetan ere hau egiten dutela, herrian dagoen naturguneetan, ritual bat, ritualizazio bat egiten da, pizkat fase aldaketa hori edo naturaren fase aldaketa hori gure barruetan ere lantzeko. Nik uste dut elementu horiek mahai gainean jarri behar direla eta euskeraz egiteko aukera dagoela eta euskaratik egiteko aukera dagoela eta nik uste dut hori ere badela gauza bat mahai gainean jarri behar dugula eta gutuan izan behar dugula olako jai bat antolatzera goazenean. Ez dela jaia egiteagatik, baizik eta jai honek dituela Jai kritiko apur bat, ez soilik kontsumismoa eta bar, baizik eta kolonizazio kultura, baizik eta gurera erakartzen, ezta? Ederto, mil esker ametxetaritz, mil esker, guztia paintzeagatik eta jende animatzeagatik bihar ondo pasatzen, eta apur bat bendurtzen ere. Eta, besterik gabe, gaurko azalera saioa amaitu dugu, denboraldiko bigarren atala. Bihar espero dugu denak ondo pasatzea arimen gauan, eta besterik gabe, hurrengo astean, berriro, ostegunean, ordu batetan, hemen egongo gara, zuzeneko emanaldi batean, eta zuen zain egongo gara, egunerokotasunari buruz hitz egiteko, eta bitartean badakizua, jaraldea.eus webgunean, da badaukazuela albiste mordoa, eta astebururako ere agenda. Besterik gabe, ondo izan, eta mil esker gonbidatu egin.